Hori grabatzen. Arratsaldeon danori, hastea mutu. Arratsaldeon danori, irailaren 2015ko irailaren 30ko bilkurari, ohiko osoko bilkurari hasiera lortu du. Eguneko aztergaien artean, lehenengoko puntu moduen dago aurreko aktaren onarpena. Gaueko zuen zer esateko gainean, onartzen duzue? Bai, onartzen dugu gazten. Zer da duzu? Bolida produkzio zaitzun zaitzun. Bigarren puntu bezala, alkatetza dekretua. Honen ganean batzordean emon jatzen puntu, badeko zuen zer esaterik eskerikuz. Hirugarren puntu moduen dekogu talde politikoen ordainsariak. Gai honen inguruan batzordean jorratu genuen eta bertotik diktamen bat urten zan eta bilkura honetan jartzen dugu mahai gainean diktamen hori onartzeko ala ez. Zein da diktamena? Batzordean hartu genuen akordioa da, proposamena, bat, talde politiko gisa, alderdi bakoitzari 100 euroko asignazioa emotea eta 40 euro emotea zinegotzi bakoitzeko. Eta geratuko litzateke EAJ-PNV-rentzako 260 euro, GTI-rentzako 220 euro eta Bildurentzako 120 euro. Da gero, bigarrenik, asistentziei dagokionez, 620 euro zinegotzien artean. Zazpiren, ez da. Oi, Jesus, parkatu, 620 euro zinegotzien artean banatzeko, beti ere, ohiko informazio batzordeak egoten badira, hau da, egian den. Eta proposamen honek aldeko busketa izan zuen batzordean, horregatik diktamen bezalatu. Nengo dekogu talde politiko gizalde bakoitzari 100 euro jartzen dago. Bai, lehen aldeko legalean ematen zan bardina. Bai. Gehi, gero, plenora etortzagatik zinegotzi bakoitzari toketan jakona, badana batuta, alderdi bakoitzari zenbat orduan da, geratuko zala zan, 260 EAJ-PNV-ri, 220 GTI-ri eta Bilduri 180, ezta? Ez hemen jartzen dago 100 euro talde politikori eta guri ulertzen dugu proporzionalki egin behar da bai hori 100 euro motea. Ulertzen dugu, zeu gure izan? Baina, informe bat dago edo... batzorde... berdina izan behar dula. Osa, otamar kontzejaloki edo batoki talde politiko berdiko. 100 euro kobra behar dabe? Hori da ino informeak. Gauza bi dago hemen. Bata, ikerrek egin dauen txostena, eta horrenganen egin aldut zuz galderak eta berak erantzun dau. Bigarrenik, azalduko dutzuet, zergatik kantidade hori. Arteko legealdean ere, kantidade berdina, ematen jaken alderdi politiko bakoitzari, eta batzordean proposamena izan zen, berdina mantentzea. Ez duka bestelako arrazoa. Baina, ezberdinak izatearen posibilitatean garean, ikerrek ego duzu esango dutzu. Bai, diktamena dut. Zer? Diktamena gaur dela gozatzen, ez? Baina galdera bat egin dut. Ez dut egin galdera. Galderak egin zituen bere momentuan zoak, ez gu bakarrik egin dugu hori komentari. Hori da. Beste barik. Beste barik, ez da galdera bat, ez da... Diktamena boskatuko dugu. Bilduko nartu, eta Bai. Bai, gano. Bai, honen inguruan eta hori, guztarien gertatu zara, bete galdera bat egin zuen horren inguruen, eta, nik esan nion,
partido politiko bakoitzak kopuru berbera jasotzen zituela, baina bi kontzeptu horiek zuen ditu garbi. Alde batetik, talde politiko gisa jasotzen datena, hiru talde politikoek kopuru berdina jaso behar duzue, eta gero beste variable bat dago, zinegotzi kopuruen arabera. Eta orduen, PNV bera ditu, GTI hiru zinegotzi ditu, eta zuen bi, eta 40 euro horiek, tire berdinak izan du. Hori izan. Azkenean talde politikoa nire izan. Bai, baina, asignazio politikoa, kontzeptu horiengatik, ordainsari horiek bi atal dituzte. Kopuru hori, dena danontzako aman komune, eta beste zati hori variablea edo aldargaria dena zinegotzi bakoitzak. Baina bere izaera da, azken finean, buruak berdinean diez eta izaera da alderdi politikoen funtzionamenduen, erosketen inguruko ordainsari bat, edo indemnizazio bat. Eta ordainsari hori beti jungo da talde politikoaren kontu korrupera. Bai, hori, adibide horiek uste txostenak ditu da. Ez, diktamena bozkatu da, diktamena dagoen. Aurreko puntura pasatuko dugu orduan. Laugarren puntua, informazio batzordeen eraketa. Bertan aldez aurretik esan nahi dutzuet, badakizue deialdiarekin bat jatzuela baita ere batzordean onartu zen diktamen bat, eta hori proposamen hori mahai gainean dago, baina alkate naizen enean legeak ROFaren 82.3 artikuluak baimentzen nau, edo eskumen hori egoten nau, bestelako proposamen bat egiteko plenoan, aldez aurretik informazio batzordetik pasa aurretik, eta nik proposamen hori mahai gainean jarri nahi dut baita ere bozkatzeko. Talde guztiek jaso duzue proposamen hori, ez dakite irakurtzeko aukerarik izan baduzun ala ez, bakarrik grabatuta geratu darik, konstantzeko ondoen, sarreratxoa irakurriko dut, zelan legean oinarrituta dagoen proposamen bat dela. Leixuri Ertzabala Garruz Andreak, 2015ko irailaren 24an ospatuko den Gatikako udaleko ohiko osoko bilkuran aztertuko den laugarren puntuaren barne, informazio batzorden eraketa deritzena, informazio batzorde antolaketaren aldaketa tituluaz aurkezturiko diktamenaren aurrean beste honako proposamen hau egiten dut udal honen alkate naizen enean. Toki erakundeen erregimen juridiko, funtzionamendu eta antolakuntza araudiaren 82. artikuluan oinarrituta. Esanez, irailaren 16an ospatutako informazio batzordeko diktamenean jasotako kuestio batzuk araudia eta jurisprudentziaren arabera zuzenez diren oinarrietan erabaki zirelarik. Horregatik, horretan oinarrituta, proposamen hau egiten dizu. Proposamen hau mahai gainean jartzea onartzen duzuen ala ez, bozkatu egin du bilkurak lehenengo eta behin. Bilduko onartzen du? Gu bai. Gu beti. Planteamendu guztia, onartzen dugu. Orduan, proposamen diktamen bi, proposamen bi daude mahai gainean bozkatzeko. Zelan egingo dugu? Bale, orduan esartu ingo duzu, ez? Bai, badokazu ere, ez da testuaren inguruan zerbait, ez dut esango, baina zerbait esan nezak horren inguruan, baina ez dut esango. Gura duzuna bozkatu proposamena. Eskatuko dugu gura duguna. Legearen gain esan behar duzu zerbait? Hori da. Orduan, zure opinioa ez dozku interesaten, hori da. Zuen zaguz legea interpretatzeko, zaguz opinatzeko. Esan dutzu, asko bider, zuk opinan edo zu, presentatu, eta... Entzungo duzu zer esango du? Ez dut nahi, gainera ez dut behar entzutea. Ulertzen duzu? Hori da rollo. Orduan, interpretatu legea eta puntu eta bozkatzen dugu. Alkateak ez bautzu, hori da, alkateak ez bautzu... Gutz mesedez parkatu. Badaukazu zer esaterik izure idazkari kondizioan testuaren inguruan? Ez ni joan legea interpretatzen. Baizik eta esan barnean, ea zer bozkatuko zenuten edo proposamena da lehentarren ere. Bale. Osea, hori ezin badut hemen izan, lehendakari ezatezat, hori pasata. Hori esan dezakezu, nik ez zutan hori ezin duzuela esan, Orduan, zer bozkatuko dugu lehenengo zure diktamena? Bai? Ez dutena. Bale,
Gu ez etxat. Ditamena ez? Eta orain, alkate moduan egindako proposamena euskatuko dugu. Bildu? Guk gozo bat abitu dugu. Diktamenan kontra edo, azten dioen garez, zalde baterik ez dugu kriteriorik esateko, ez pagaos kontra bagaos, edo alegaos. Ez du gertzan, ez dugu lez aukerarik diskutitzeko edo konsultateko, ez dugu konsultateko egin bain du azten dioen garez. Beste aldetik, bigarrena, gu beti egin dudaletzean, funtzionatu komisio duztilean, funtzionatu zinegotzen duztikon garez, eta komisio duztilean karregaz, eta beti danak egin du berba, eta danak parkatu. Nik guk ez dakio guri legerekoa da, espada, bai atoz gauz, hori izkonan segitzea. Gu gatoz gare, bilduren planteamendu gaz, bai, ezker guk ulertzen dugu golan funtziona behar dela udal batek. Eta pentsaten dugu gainera. Aurkeztu den materialekin bentsane horrela gana, eta ados gauz, ezker horreko egin duen. Danan arten, erabakitzea. Nik gauza bat esan nahi dut. Proposamen hau, bai da gehien bat ikusirik osoko bilkura osatzen dugun zinegotze guztiok horrela mantendu nahi ditugula informazio batzordeak, baina jakin dezazuten proposamen honek legean oinarrituta egin dela, ez dela inolako asmakuntzarik eta bar, artikulu batzuk aurkitu ditugu, uste dute laguna juridiko bat deritzona dagoela, hau da, legeak informazio batzordeetan minimo batzuk esatzen ditu, baina inondik ere ez da jartzen maximo batzuk egon behar direnik, eta legeak bai izaten du, indar politikoak proportzioz ordezkatu behar direzela batzordeetan beraz, bi arau horietan, artikulu horietan oinarrituta, uste dugu proposamen hau legezkoa dela eta araudiak batzen duela. Hori bai, idazkariak honen kontra edo aurka zerbait baleko, txosten bat egin dezakezu eta aztertuko dugu. Hori proposamena denok aldez, osatu oso ez? Gauza bat, gu orain dela 15 egun, uste hor, zenzala, prozedimentu bat egon zen hemen barruan, Batzordean amazian, eta idazkarearen esan zauen gauzak onartu egin behar gendu. Eta orduen, orain, onartzen badugu hau, ez dut ulertzen zein da, beraz ere responsabilitate bat egiko dago, ez da? Momentu aretan, genituen galderak eta bar, eta dudak idazkariari galditu. Berak esan argitu, eta esan argitu eta ez dut presentatu txosten bat. Igual, gure errua da, ez gendun eskatu txostena. Bai, txosten askatu zen, informazio batzordean eta txosten bat aurkeztu du. Eta itxon gauza bat, alkateak egin Txosten egitea. Txosten egitea eta ikusako lan egitea alkateak egin. Bale. Nik ondo goratzen ez gauza. Bai. Zure abotxan izen zan. Nire abotxa ez alkateak izan zuen. Alkatea dira arkazki espertu uste. Momentu hartan, idazkariak... Orduan, errubuta bat. Nik errakaztu gota, nire kanpora. Idazkariak txosten bat egin du, nik ulertu izan dut txosten horretan jasotakagatik ezela argi geratzen batzorde horretan denok parte hartzea ahalbidetzen zenik, eta beraz, bestelako artikulu eta jurisprudentzia batzuk aztertu ditugu eta horren ondorioz egin da proposamen berri hau. Ados zaude horrekin, idazkari? Bai. Razoiak horretan? Bale. Jarriko puntuarekin, bosgarren puntu bezala, EH Bilduk eta Gatikako EJ PNVk aurkeztutako mozioa.
zeri buruzko da misioa edo da nala. Europako herrietarako migrazio fluxua errealitate geldiezina da azken desberdintasun sozialen, krisi humanitario eta ekonomikoen eta Afrikako, Europako ekialdeko eta ekialde hurbileko gerra gero eta ugariagoaren ondorioz. Drama urnagoa da. Haien herrietatik ihesi datozen milaka eta milaka pertsonen heriotza eragiten duena. Hala ere, mundua lekuko isila da, eta mendebaldeko agintarien ezintasuna eta geldotasuna gero eta nabarioagoak dira. Azken urteotan, barne gerrek eta okupazio militarrek exodoak eragin dituzte Sirian, Iraken edo Afganistanen. Azken aldian, horri beste realitate bat gaineratu zaio, fanatikoa eta mundurekoa. Ekialde hurbila ez ezik, Europako herrialdeak ere atetatu eta beldurra eratzeko ekintzez kolpatu ditu. Errealitate berri honen irtenbidea konplexua dela jakinda, onartezina da Europar Batasunaren eta haren gobernutako agintari politikoen isiltasun mingarria. Gatazkek eta giza eskubideen urraketak eragindako migrazio fluxu honi ezin zaio erantzun alambre, hesiez eta jazarpen militarrez. Ez da bizirik jarraitzeko ihesi datozenei merkataritza kuotak ezarrita ere. Antzeko egoratan, Donostiak elkartasun aktiboa erakutsi eta justizia eskatu izan du. Horixe egin zuen Balkanetako gerraren garaian eta horixe egiten du oraindik ere Sahara herriarekin. Elkartasun horrek Donostia ezaugarri du eta ezaugarrietan du oraindik ere. Honengatik, guztiengatik Gatikako EH Bildu udal taldeak honako adierazpen instituzional aurkezten du. Gatikako udalbatzak hiriak Siriako eta beste herrialde batzuetako gatazka politiko eta militarretatik ihes egiten duten pertsona errefuxiatuak hartzeko prestatasuna adierazten du. Baita konpromiso bera duten beste udal batzuekin egiteko ere. Europar Batasunak erantzukizun garbia du errefuxiatuen exodoa eragin duen ekialde hurbilaren desorekatze egoeran. Horregatik, krisi humanitario honi, modu aktiboan eta elkartasunez eta justizia humanitarioa erantzuteko eskatu behar zaie bertako estatukidetako agintari eta gobernuei. Gerra hauetatik ihes egiten duten edo tragedia hau aprobetxatzen duten mafien biktima diren pertsonei hartzeko beharrezko bitartekoak biderak ditzaten ere eskatu behar zaio. Gatikako udalbatzak Bizkaiko Foru Aldundiari eta Eusko Jaurlaritzari tragediaren aurrean jarrera aktibo eta solidarioa esaten eta haren ondorioak arintzeko eskura dituzten bitartekoak bidera ditzaten eskatzen die. Arestian aipatutako bi erakunde horiekin eta Euskal Herriko beste udal batzuekin lan egiteko konpromisoa hartzen du Gatikako udalbatzak. Errefuxiatu hauek hartzeko tokiko sare bat egituratzeko. EAJ abstenituko da. Testuarekin nahiz eta ados egon, azkeneko parafoan esaten dauenan tokiko sare bat egituratzeko, Euskal Alderdi Jeltzaleak pentsatzen du gobernuz kanpoko erakundeak bai Gurutze Gorria, bai CEAR eta bai Caritas badaudela momentu honetan lan egiten euren artean koordinatzeko arreta koordinatu bat egoteko hemen, ez? Orduan, tokiko sare bat egituratzea apur bat ikusten du hori behar bada erakunde hauen esku utzi beharko genuela. Hau da, udalak hori bai lagundu edo badau pertsonak edo badau jentea gertatzen ari den moduan etxe bizitzak edo zerbait nahi badu erraztu pertsone hauei usteko aurrera, baina erakunde hauek izatea apurbet antolatzen dituztena, denengo arreta emon eta gero apurbet ere bai egitea segimentu bat, ez bakarrik ze hau ez da izango bakarrik etorri eta etxetara esatu gero hemen egongo da integrazio fase bat, gauza gehiago orduan, uste dugu erakunde horiek esperientzia gehiago dutela eta antolakuntzan beraien esku utziko genuke. Bilduren
adierazpen instituzionala. Europar Batasunak erronka erraldoiei egin behar die aurre egoeran. Besteak beste errefuxiatuen iesak eragin duten tragedia humanitarioa. Milaka pertsona dira etsipenak bultzatuta Siria, Irak, Afganistan eta Afrikako hainbat herrialdeetan bizi diren gatazka armatuen eragin beldurgarrietatik ihesi. Europarako bideratu hartu dutenak. Drama honek Bigarren Mundu Gerratik gure kontinenteetan ezagutu ez den neurria hartu du azken urte hauetan. Europar Batasunerantz zuzentzen diren errefuxiatu kopuruen hazkunde hau izaera konplexu eta askotarikoa duen arazo orokorra da. Arazo honen erdian arriskuan jartzen da mundu honetan baliorik handiena duena, pertsonen bizitza alegia. Eta horrela izan da ere, talde populista eta xenofoboen nolabaiteko pizkundea eragiten du, eta arriskuak planteatzen ditu batasunaren eta zeren esparruarentzat. Ondorioz, Europar Batasunari egitasmo batu bihurtzeko orduan planteatzen zaion erronkarik handienetakoa da hau zen. Errefuxiatuak horren kopuru handitan eta masiboki iristeak Europar herrialde guztiei eragiten die, baina arazo horiek konpontzeko erantzunak ezin dituzte estatuek beren kabuz eta era isolatuan eman. Aldi berean, erabat okerrak eta emaitzarik gabeak izan dira Europar Batasunak orain arte aldirik aldi gure kontinenterentzat abiatu diren eta une honetan iraunkor bilakatu diren migrazio olatuen aurrean hartutako neurriak. Arazo honek ezinbestean behar du premiazko neurriak hartzea, baina aldi berean Europa mailako neurriak hartu beharko dira gertakizun dramatiko honi aurre egiteko. Agerian geratu baita fenomenoa luzaro geratzeko etorri dela. Argia eta agerikoa da beraz Europar Batasunak agenda politiko batua eraiki behar duela. Arazo handi honi arreta zentzuzko eta logikoa emateko. Agenda politikoa Europar arima piztu eta elikatu duten baloreetan oinarritu beharko da gizatasuna, solidariotasuna eta erantzunkizuna. Balore horiek Europar esparrua erakargarri egin dute gure inguruan gatazka armatuen eta akuden ondorio sortzen diren isu ikarak sufritzen dituzten pertsonentzat. Balore horiek adierazten dira besteak beste. Europar Batasunaren tratatuan babes eskubideari buruz aurre ikusten diren xedapenetan, 3.2 artikulua, eta Europar Batasunaren oinarrizko eskubide diren kartan, 18. eta 9. artikulua. Argi eta garbi ulertu behar da Europar Batasunak printzipio horik behar bezala betetzeko neurriak hartu behar direla. Babesari eta immigrazioari buruzko Europar politika batua da. Beraz, kontinentean hartzen dugun esparru honetan, gatazka humanitario ikaragarri honetan, eman daiteken erantzun zuzen bakarra. Arestian esandakoagatik, guztiagatik, udal honek lehena. Europar Batasunari eskatzen dio babes eta immigrazio politikak batzeko printzipioa betetzea. Besteak beste, babesa emateko Europar sistema bideratzea. Europari babesa eskatzen dioten pertsonei sarbide segurua emateko bisatu humanitarioak gatazka egoeran dauden herrialdeen mugakide diren esparruetan Europar babesa eskatzeko eskariak kudeatzeko harrera zentroak irekitzea. Europar herrialde ezberdinetan errefuxiatu kuotak banatzeko irizpidea eta sistema definitzea eta babesa emateko Europar agentziari EASO ematen zaizkion baliabide finantzarioak handitzea, Mediterraneoa aldeko herrialdeetan eta bereziki Grezian eta Italian. Eta etorkinak babesteko eta erreskatatzeko Frontex sistemarako Triton eta Poseidon eragiketak. Baliabideak handitzea. Bigarrena, Espainiar gobernuari eskatzen dio, irailaren 14 Europar Batasunean egingo den gailurrean, estatutako agintari gorenekin egin beharko litzatekeena, immigrazio eta babesari buruzko Europar politika bateratua martxan jartzea, defendatzea eta handi berean batasunak errefuxiatuak hartzeko ezarriko duen derrigorrezko kuota onartzeko hitza ematea. Eta hirugarrena, Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio, dagozkion eskuduntzen barruan eta foru aldundiekin eta eudel erakundearekin lankidetzan Europara Batasunaren zuzentarauen
araberako jarduera plana egin dezala, Euskadin errefuxiatuak hartzeko eta premiazko laguntasun ekonomikoak bidera ditzala egoera larrienei erantzuteko. Bueno, nahi dugu esan, guk esan genuen moduan, ulertzen dugu honelako mozio bat, udal mailan moduen, helduko gendule konsenso batera. Gu helduko ginen, baina zuen arazoa dela eta gustatuko litzaiguke heltzea konsenso batera. Guk eskatu genuen proposamen hori eta hori beti eskatzen dugu proposamen hori, ez ulertzen dugu udal mailatik egin beharko zela honelako mozioa. Puntu modu, Espainia gobernuari esan zaiona, zara ikailaren 14 egingo den gailurrean. Osa, que ya behandu gabiltza eskatzen, Baina horreko gailur bat egingo dutez ez dira akordio batera heldu. Orain zik egun dira. Gainetik iten diretzek beti dut txar. Azpiti berri diretzek. Euskadiri dagokionean behintzat gauzak nahiko aurreratuta dituzte eta nahiko movimentu eta elkarlan zuzena dago bai Jaurlaritza, Aldundiak eta beren artean eta lehen esperientzia eta eskarmentua daukaten ONG batzuen esku itxi dute guzti hori antolatzea eta bar, eta jentea errefuxiatu horiek iristen direzenean, espero dugu dena modu ordenatu eta egoki batean. Hemen gauzitzatzen eta Alemanian dauz mantagarik. Gu gauz pizuak ipinte eta hain dauzenak lotute negua datorra gainera eta ez dauki mantarik eta hori gaitxez hango saturazioa. Alemania baina hori lagungo dire beste batzuk mantagarik. Saturazioa da bera gu gauzela pizuak baina uninoan. Mozioa egin beharko zen udale moduen, ez talde politiko moduan, baina hori ulertzen dugu guk, Ardura ugot danona da eta zuek ere proposamenak aurkeztu dituzue, testuak eta... Ez dugu inolako arazorik. Arazoa da talde politikoena. Igual konjunto bat egiteko da gure partean, esan zuen zuen iritzia. Gure iritzia azkenean... Testu oinarri bat aurkeztu edo lako zerbait egin aldo. Gu euki aldugu emetik, baina gu herriko talde politikoa. Zuen oinarriak zintzuk izan aldi ezen ermartuteko danona artean. Gure batetik xakurtioso da zuek egitea mozio bat, zuek ez onartzea, zuek egitea zuek ez onartzea, eta... Azkenean gu talde mailako talde bat gara. Orduan gu hemendik kanporako... Bilduren mozioa bai onartu dira, baina gu abstenitu egiten gara koherentziagatik. Gu defendatzen ari gara sare kohesio horiek egin behar direzela ONG bitartez, eudelen bitartez... Orduan, horregatik absteniko koherentzia politikoa. Bizitez batzordean hori bebain zan, gertatzen zana da Jose Mari Zalagon, batzordean. Ez da proposatu batzordean hori buruz. Baina nik email bat planteamendu bat deitu aldabe bat zartuteko politika bat oki dugu eta planteamendu hori egiten dugu. Hartu zan hori. Ez que guk ez dugu, a ver, guk ikusten duguna da... Ez da nio kritika modun, Kritika modun ez. Naia modun. Guk beti onartuko dugu, gu ez gauze. Parte aktibo ere izan alzaretela kasu honetan eta zerbait proposatu, adibidez. Ulertzen dugu zuk talde moduen, talde politiko moduen. Zuk iritzi bat egon marko, zure bai, ez? Momento ez kontestu diurteniko. Iritsi ematen badugu, resulta que honek gobernuak eta honek zerak admititzen dea, Espalen Gasteizen, ari garren bombak egiten dabetzen Siriara saltzeko. Eta zerean, Andaluzin, horrek alambrek, danak pelaka dut egiten, eta saltzen de Hungriari besteri. Dana negozio bat eta dana armak saltzea.
Eta azken baten hori da lehenengo lotu behar dana, holako gauza ez daitezan pasa, baina bueno. Ados. Punto. Oso ondo. Bueno, akauko puntu bezala, eskabi eta galderak dagoz, badeko zuen zerbait esateko edo galdetzeko? Bai, norena da mobi hori? Ikerrena da. Idazkariena da, eta gure tekniko informatikoak bere mobilean GoPro programa esarri du eta eskerrak eman behar diogu gaina uste dut idazkariari, bere mobil euskarri modura usteagatik, bera idazkari moduan izango da grabazio horrek zaindari, bihar edotzea mailai eman arte eta mailak igoko du webgunera. Eta, bueno, gure partetik eskerrak eman dizkigu idazkariari, detai hori zuen. Agitero, igual da nik bere aldo grabatu. Idazkariena da, eta uste izan genuen bazala euskarririk objetiboena, bera dalez grabazioaren zaintzaia, bueno. Eta izin da, nik ez da grabatu, izin da grabainek... Claro, ez hori da, bera grabatzen badau zeratik ezin dugu grabatu. Baina udalaren grabazioa, ofiziala da, bera idazkaria da, bai, hor dago. Udalaren grabazioa hor dago. Baina honekin manipulatzen da, hasi eta bukatu. Osea, funtzionaten dago, bi epaten dago. Are grabetan dago eta tarjeta aretan dago, baina ikerrek hemendik dutxo hasiera eta bukaera. Eta joan ja, ez dago ez eskaera eta aldera ez, bukaera ematen dugu plenoari, eta ikerrek grabazioa eten egiten dago. Bere mobiletik. Eta ekir ezin da manipulatu grabazioa? Ez, grabazioan dago. Bale. Ez, emetik ez da grabazioa manipulatu. Emetik hasiera eta bukaera.